Egunon, bideo honetan azalduko dugu gai baten inguruko aurre ebaluazioa. Horretarako ikasleei hasi baino lehen aurkeztu behar diegu gaia. Kasu honetan gaia HTML eta CSS da, web aplikazio moduloaren barruan. Ikasleei emango diegu hurrengo enuntziatua gaia aurkezteko. Enuntziatu honetan azaltzen diegu enpresa baten langileak direla eta enpresa horri San Jorge ikastetxeak eskatu diela informazio webgune estatiko bat garatzea. Beraz, webgune hori garatzeko HTML eta CSS jakin behar dute nola erabili. Nire kasuan, gai horren inguruko aurre ebaluazioa egiteko aukeratu dudan aplikazioa Google inprimakiak dira, Google Forms inprimakiak. Hemen ikusten dugu nola sortu dudan inprimaki bat, non agertzen dira HTML eta CSS gaien inguruen galderak, galdetegia sortu dugu, galdera bakoitzari puntuazio bat eman diogu, eta gero hemen ezarpenetan ezarpen orokorrak konfiguratu ditut. Adibidez, inprimakia bakarrik jasoko du erantzun bat. Ikaslearen emaila jasoko du. Erantzunak egongo dira nahastutak. Hainbat konfigurazio. Zergaitik aukeratu dudan Google Forms? Kasu honetan, web aplikazioak Google Classroom bitartez irakasten dugulako ikastetxean. Ikusten duzuenez, hemen daukagu Google Classroom bat, non ematen diegu edo argitaratzen diegu erronka honen dokumentazio guztia eta gero modulo bakoitzarentzat atal bat daukagu. Egin dudana da tarea de kuestionario bat sortu web aplikazio atalan, hemen ikusten dugu. Horrela, guztiz integratuta gelditzen da Google Classroomarekin. Horregaitik aukeratu dut Google Forms hau. Azkenik, ikasle baten erabiltzailearekin sartzen bagara ikusiko genuke alan. Ikaslea sartuko zen, erantzungo zuen galdetegiari eta gero aldu bere emaitzak ikusi. Ematen dio ber puntuazion eta ikusten ditu zenbat puntu lortu duen eta ze galdera zegoen gaizki eta zein ondo. Hori da guztia, eskerrik asko eta hurrengora arte.